Opa gaixo, bideo honetan urrengo ariketa egingo dugu. Esaten du, ordenatu txikienetik handienera molekula kopurua kontuan hartuta. Eta baten digute, lau gauza ezberdin. Lehenengoan esaten digute, 3 mol NB, bale? Marrazkitxo bat egin dizuet, jakiteko nolako molekula den, 2 nitrogeno batera jarrita. Bestetik, 128 gramo SO2, S atomo bat, 2 oxigeno atomoarekin lotuta, sortzen dute urrengo molekula. Hemen daukagu, 17 gramo NH3 edo amoniako, ezta? Nitrogeno atomo bat, 3 hidrogeno atomoz inguratuta. Eta azkenik esaten dugute, H2-ren 6,022 bidramar 44 molekula. Vale, orduan, zer da egin behar duguna? Lehenengo gauza goratu behar duguna urrengoa da. Mol bat, 6,022 bidramar 43 molekula izango dira, Avogadroren zenbaki zuzen ere. Orduan, hau kontuan hartuta, hemen behar utziko dugu, joango gara banan egiten A, B, C eta D, aterako dugu bakoitzaren emaitza, eta gaur eskenik alderatuko ditugu. Vale. Hasiko gara A egiten. Esaten digute euskagula 3 mol. 3 mol. Ikusten baldin badugu hemen, honek adierazten dugu, mol batean zenbat molekula dauden. Beraz, 3 mol baldin baditugu, 3ko erregela erraz batekin lortuko dugu. 3 molekin ez dakigu, baina mol batekin badakigu izango ditugula 6,022 bider amar ber 23. Hau kalkulatzen baldin badugu, izango da 3 bider 6,022 bider amar ber 23. Hau egiten dugu, eta baina eginda daukagunean, idazten dugu notazio zientifikoan. Notazio zientifikoan zenbaki bat egon behar da bakarrik komaren aurrean, eta gainera borobiltzen ditugu atzekoak. Beraz, erretuko zen, 1,80 bider amar ber 24. Beraz, hau da gure lehenengo emaitza. Eta egingo duguna izango da idatziko dugu emaitza, haren azpian. Hau izango ditugun molekula kopurua. Beraz, idazten dugu hemen. 1,8 bider amar ber 24 molekula. Orain jarriko gara B egiten. Vale. B egiterakoan, ematen digutena ez da mol kantitatea baizik eta gramoak. Eta gramoetatik moletara pasatzeko behar duguna da masa molarra. Aurreko bideoetan egin dugu askotan. Eta masa molarra lortzeko, aurkitu behar dituzue, agertzen diren elementuak taula periodikoan, ni hemen dauzkatorla jarrita, sufrea eta oxigenoa, eta begiratu behar duguna da bere masa atomikoa. Hemen azpian agertzen den zenbakia. Beraz, sufreak pisatzen baldin badugu 32, oxigenoak 16, egiten baldin badugu batuketa, azken izango zen 32 bolatxo berdearena, ez da? 16 bolatxo hori batena, gehi 16 beste bolatxoarena, ez da? Hau egiten baldin bauzue, guztira ematen du 74. Eta horrela badakigu masa molarra SO2-rena izango dela 74 gramo mol bakoitzeko. Horrek adierazten du, mol batek duela 74 gramoko masa. Eta gu kasu honetan zenbat masa daukagu? 128 gramo. Beraz, hemen jartzen du gramoen zutaben gramoak, eta jakin nahi duguna da mol kantitatea. Eta mol kantitatea kasu honetan izango zen 128 zati 74, hain zuzen ere 2 mol ematen duena. Aurreko ariketetan, hau ebazteko ez dut 3ko erregela erabili, baizik eta erabili dut beste formula bat, hau hemen jarriko dizuedana, goratzeko formula hau erabili dugu. Berdin dio, formula hau erabiltzen, 3ko erregela erabiltzen, bakoitzak izango du modu errez bat egiteko, baina azkenean da lortzea. Kasu honetan, esan dugu 2 mol ditugula, ezta? 2 mol. Eta goratzen baldin badugu, mol bat zirela 6,022 bidramar 43, 2 izango da bikoitza. Eta egiten baldin bauzue, gutxi gora bera emango digu 1,2 bider amar ber 24 molekula. Saiatu balzarete zuek egiten, azkenan jarri behar duzue mol bat baldin bada NA da 6,022 bidramar 43, 2 mol izango da X, eta X hori izango da hemen agertu zaidana. Jarraitzen dugu ariketarekin, orain C egingo dugu,
ikusten baldin bazue beren osantzekoa da, gramotan ematen digutelako, kalkulatu beharko dugu zein den masa molarra, eta masa molarra dugunean mol kopurua. Masa molarra kalkulatzeko erabiltzen duguna da, hemen agertzen den masa atomikoa, kasu honetan amoniakoaren masa molarra izango da nitrogeno batena, 14 gehi 3 aldiz hidrogenera. Zergatik 3 aldiz daukagulako bolatxo bat, beste bolatxo bat, beste bolatxo bat. Ari gara kalkulatzen zenbateko masa daukan honek, bale? Orduan, hau egiten baldin bauzue, ematen digu 17. Beraz, amoniakoaren masa molarra dira 17 gramo mol. Horrek esan nahi duena da, mol batean daudela 17 gramo. Eta kasu honetan, esaten digute, gu dauzkagula 17 gramo, ja, suposatzen dut, kaparak izango zatela kaja egiteko zenbat mol. Zenbat mol, egiten baldin bauzue, alteratzen dena da, mol bat daukagula. Daukagula mol bat amoniako. Bale, baina galdera ez da zenbat mol dauden, baizik eta zenbat molekula. Eta gogora ekartzen baldin badugu, aurretik esandakoa, mol batean daudela 6,022 bider 10^43 molekula, kontuz molekula hitza laburrago idazterakoan, batzuetan, badirudi mol ari zaretera idazten, eta hemen gauza oso ezberdina dira, beraz, kontu handi horrekin. Orduan, mol bat horren beste molekula baldin badira, ia zuzenean dakigu, amoniakoaren kasuan dauzkaguna direla, 6,0, baina idatziko dut, ia modu 6 bider 10^23, egoteko modu zientifikoan idatzita. Eta azkenik D, baina D zaten digu, H biren 6, hemen ez dago idatzita, baina idatzita egon barko zen molekula, bale? Molekula. Beraz, ja esaten digute zenbat molekula ditugun, idazten ditugu hemen 6,022, kontuz hemen tranpatxoa jarri digutelako, 10^24, bale? Ez da 10^23. 10^24 molekula, hemen idatziko dugu molekula eta molekula. Beraz D, ja zuzenan eman digute, ez dugu zer kalkulatu behar. Bale, orain konparatu behar ditugu, bai hau, molekula kantitate hau, eta hau. Bale, bereatzik hau ditut, daukagu alde batetik. 1,8 bider 10^24. Bestetik, 1,2 bider 10^24. Daukagu baita ere, 6 bider 10^23 eta 6 bider 10^24. Bale, ordenatuta, haudiek dira A, B, C eta D. Bale, fijatzen baldin mazarete guztietan daukagu 10^24, 24 eta 24. Baina hemen ez, 23. Eta zenbaki hauek konparatzeko gomendatzen dizuet guztiek egotea 10-en berretzaile berdinean. Beraz, hau berria zen dugurla, 0,6 bider 10^24. Nola jakiten dut, nora mugitu, hau 10^23. Egin dut 10^24, beraz egin dut handiagoa, ez da? Beraz, 6 hau txikiago egin behar dut, berdina izaten jarraitzeko, beraz, ja badaukat idatzita baita ere, 10^24 bezalako zenbakian. Eta behin horrela daukadan ere idatzita, konparatu barrituan zenbakiak dira, hau, eta hau. Fijatzen baldin bagara, zenbakirik handiena, barkatu hasiko gara txikienetik, ez da? Zenbakirik txikiena da 0,6, beraz, C izango da txikiena. Vale. Gero, ja urrengoa, C baldin bada txikiena, 0,6, 1,2 da urrengoa, hori izango zen B, gero A, 1,8 eta azkenik D. Eta horrela, baditugu ja ordenatuta txikienetik handienera molekula kopurua kontuan hartuta.